Nafarroak 102 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, horietatik 23 Iruña herrian erregistratu dira. Afganistango familia bereko 8 pertsona Nafarroan hartutako lehenengoak. Asteazken honetatik aintzinera koronavirusaren aurkako txerto aldez aurretik eta hitzordurik gabe hartzeko aukera dago forenen. Iruñeko udalak Bernardino Tirapu kaleko bidegorria bukatu eta beste hainbat jarduketa egiten ditu. Arrotxapeako eremu horretan mugikortasuna hobetze aldera. Enea 6.008 espartza getze galar errepidea hobetzeko lanek 1.400.000 euroko inbertsioa izanen duten. DNA programak bere jarduerari ekingo dio Zizur Nagusiko Zuk Dantz egoitzaren jarraipenarekin. Nafarroko Gobernuko Osasun Departamentok eskainitako behin-behineko datuen arabera astelehenean 102 kasu positibo COVID zenbatu dira Nafarroan. Aintzineko egunean baino 15 gehiago dira, baina halere duela astebeteko 151 eta duela 2 asteko 181 kasuak baino gutxiago. Zizur Nagusian izan dira kasu gehien 8, ondoren Txantrean 6 eta Berriozar bigarren Zabalgunea eta Tutera ekialdean 5 daude, zerrendan hurrengo postutan. Hoien ondotik Añorbe, Tutera, Mendebaldea eta Atarrabian 4 kasurekin. Astelehenean 92 pertsona zeuden ospitalean, horietatik 31 lagun zaintza intensiboko unitatean eta etzen inor hil COVID-aren ondorioz. La Comunidad Foral de Navarra ha acogido a 8 personas procedentes de Afganistán. Familia bereko 8 pertsona izan dira Afganistandik etorri eta Nafarroan harrera egin dieten lehenak. Talibanak Kabulera iritsi eta gobernuaren erorketak herrialdean sortutako egoeraren ondorioz. 8 pertsona horiek larunbat gauean iritsi ziren foru komunitatera. Nafarroko gobernuak migrazio politiketako eta justiziako departamentoaren bidez etengabeko koordinazio du Espainiako gobernuarekin eta foru komunitatean lan egiten duten harrera programen ardura duten entitatekin. Helburua da gaur egun programetan dauden plazak beren bizitzak arriskuan jartzen dituzten egoeretatik ihes egiten duten pertsonei harrera egiteko erabili ahal izatea. Eduardo Santos migrazio politiketako eta justiziako kontseilariak berretsi duenez, Nafarroak azkar erantzun du eta estatuaren esku jarri da egin behar ditugun premiazko lan humanitarioetan. Santosek gogorarazi duenez, Nafarroak modu proaktiboan Morian, Kanarietan edo Afganistanen bizi diren krisien aurrean harrera herrialde eta portu seguru gisa eskaini izan du bere burua. Jatorrizko herrialdetatik ihes egin behar dutenentzat edo Morian edo Kanarietan bezala, beren osotasun fisikorako arazo larriak izan dituztenentzat bizitza hobea lortzeko bidean. Aurten eta errefuxiatuak hartzeko ohiko programaren bidez hartatzen ari diren pertsonez gain, Nafarroak Kanariar uhartetatik etorritako 21 pertsona hartu ditu. Eta jatorri siriarreko 2 famili, 11 kide guztira. Tuteran egoitza duen Somos babes komunitariko Nafarroko programari atxiki zaizkionak. Errefuxiatuei eta nazioarteko babesa eskatzen dutenei harrera egiteko programak estatuak kudeatzen ditu Nafarroan, 2 erakundearen bidez eta hitzarmenak egin dira hoiekin. Pandemiak moteldu egin du programa hoien deszentralizazio prozesua Eduardo Santosen arabera. Ez da bultzatzen ari garen eta nahi dugun zerbait bakarrik baizik eta gainera, uste dugu kudeaketa azkarragoa eta eraginkorragoa lortuko lukela, bai egiturazko egorari dagokionez, bai gaur egun bizi dugun larrialdi humanitarioko kasuei dagokionez. Hori dela eta Santosek azpimarratu nahi izan du premiazkoa dela asiloa eta nazioarteko babesa eskatzen dutenei harrera programa horien kudeaketa deszentralizatzea. Migrazio politiketako eta justiziako kontseilariak Nafarroan hartutako pertsonei gure komunitatean bilatzen duten harrera herrialde hori aurkitzea opa die.
oso egoera zailetatik ihes eginez eta kasu guztietan oinarrizko giza eskubide bat erabiliz. Bizitza hobea, osoagoa, seguruagoa eta ongizate berme handiagoarekin lortzeko eskubidea. Que se iba a dar por el advenimiento de los talibanes al poder y el subsiguiente conflicto armado que iba a haber y que de hecho está habiendo en este caso. Nafarroko biztanlek ere koronavirusaren aurkako txerto hartzeko aukera izango dute asteazken honetatik aintzinera. Oraingoz behintzat forenen egoitza zaharreko txertaketa gunean eskainiko den neurri honek beste jarduera batzuk ere osatuko ditu, hala nola 6 hilabetetik 2 hilabetera aurreratzea gaixotasuna igaro zuten pertsonen pauta. Erran behar gaur egun zainketa intensiboko unitatean dauden pertsonen 80%ak ez dute txertoarik dosirik jaso. Iruñeko udalak Arrotxapeko Bernardino Tirapukaleko bidegorriaren trazadura osatuko du. Hala, kale guztia igarotzen duen ibilbidea amaitzeko. Auzoa bizikletaz ibiltzeko iparrego ardaz batekin egituratuz hiriaren erdigunetik udal mugartearen mugaraino. Gainera dagoen bidegorriaren hobekuntza aprobetxaturik Orontze kalearen eta Anelier pasealekuaren artean oinezkoendako beste pasabide bat eginen da auzoko bizilagunek asko eskatu dutena. Tokiko gobernu batzarrak onetsi du hirian mugikortasuna hobetzeko obra horren kontratua. Aurrekontuak 161.726 euro jotzen du eta urbanismo taktiko Pamplona gauzatuko du. Iruñeko udalak obra mota horiek gauzatzeko onetsitako esparru akordioaren bitartez. Lanak irailaren hasieran abiatuko dira eta 2 hilabete baino gutxiago iraunen dute. Lan hoien azken helburua Bernardino Tirapu kalean ziklisten, oinezkoen eta Iruñerriko hiri garraioaren baldintzak hobetzea eta zirkulazioa baretzea da. Proiektu hau GoGreen estrategiaren barruan kokatzen da hiriak klima aldaketaren kontra borrokatzeko egiten dituen jarduketa guztiak barne hartzen dituena. Gaur egun bidegorria Marcelo Zelaieta etorbidearen bidegurutzean bukatzen da. Jarduketa honen bidez trazadura Armendariz erregeordearen plazaraino zabalduko da, zeina udal mugartearen muga baita. Laister puntu horretan Eurobelo bat izeneko nazioarteko bizikleta ibilbideari elkartuko zaio. Horrela Iruñerako sarrera egokituz. Halaber bilabesetara sartzeko plataforma berriak eraikiko dira bidegorria duen Bernardino Tirapukaleko aldean dauden Iruñerriko hiri garraioaren 3 geralekuetan. Plataforma hoiei esker bilabesa zirkulazio erreian bertan geratuko da, horrek dakartzan abantailekin eragiten dien lineen abiadura komerziala handitzeari eta gainontzeko trafikoaren abiaduraren murrizketari lotuta. Marcelo Zelaietako bidegurutzea zeharkatu ondoren dagoen geralekuari dagokionez metro batzuk iparralderago aurreratuko da. Espaloi berean eta egungo geralekua zamalanetarako gune bat izanen da. Jarduketa horiek berekin ekarriko duten euri urak biltzeko sistema berriak eraikitzea beharrezkoa den puntuetan. Dagoen bidegorriaren zabalera handitzeak, bidegorri berria eraikitzeak, oinezkoen pasabide berriak eta Iruñerriko hiri garraioko geralekuetako aldaketek ibilgailu motordunendako erreien zabalera murriztea ekarriko dute eta hortaz, Bernardino Tirapu kaletik igarotzen diren ibilgailuen abiadura ere. Enea 6.008 espartza getze galar errepidea hobetzeko lanek 1.421.169 euroko inbertsioa izango dute eta irailan hasiko dira. Galarko udalak 906.500 euro eta lurralde kohetsiorako departamentuak 514.669 euro finantzatuko dute. Herri lanen eta azpiegituren zuzendaritza nagusiak Obras Especiales Edificación e Infraestructuras SAU enpresari esleitu dizkio lanak eta 5 hilabete izango ditu hoiek egiteko.
NA 6008 errepidea zabaltzeko lanek nekazaritzeko ibilgailuek, oinezkoek zein txirrindulariek asko erabiltzen duten bidearen segurtasuna hobetuko dute. Izan ere, egun ez du beharrezko zabalera 2 ibilgailu batera igarotzeko. Zehazki bihurguneak 11:00 12:00 jaitsiko dira eta etxabakoitzetik Arrizabalaga doan bidegurutzea berrituko da. Zati horrek istripu arrisku handia du, zestra aldaketa duen bihurgune trazadura batean baitago. Nafarroko dantza garaikitea DNA 2021 programak zuk dantzen Jerma egoitza hartzen jarraitzen du, Zizur Nagusiko kulturretxean. Dantza eta ikerketa proiektua irailaren 7 arte garatuko da. Egun horretan, asteartea proiektuaren erakustaldi bat egingo da gune berean 8:00. Gainera, sormen prozesuko materialen erakusketa izango da ikusgai irailaren 1-tik 7:00. Jerma uztailaren 12an hasi zen Zizur Nagusiko kulturretxean, uztailaren 16 arte. Proposamena koreografiaren eta ikusentzunezko sorkuntzaren konbinazioa da. Gorputz mugimendua ia zinema eszenaratze bat, eta Federico García Lorcaren Jerma antzerki lana, 1924an estrenatua du oinarri. Jatorrizko lanak emakume ezkonduentzako amatasun agindu sozialetik datorren amatasun sena duen emakume baten tragedia jasotzen du, antzua baita. Azkenean Jermak senarra hiltzen du eta horrela aginduaz libratzen da. Giroek Jermako ekitaldi bakoitzeko sensazioak hautematera eramango dute publikoa. Bestalde Tafallako kulturguneak kabaluntziaren egonaldia hartuko du irailaren 1-tik aintzinera eta hilabete osoan zehar, La Levedad proposamena garatuko duena. Proiektuan ikertzen dira gorputzak espazioan duen portaera baldintzatzen duten printzipio fisikoak, Steve Pashtonen eta Nancy Starken azterketatik abiatuta. Zorabiatuta eta denboran nora ezean ibiltzearen sensazioetan barna egindako bidaia dantzatua da. Gorputza grabitatearen mende utzita, dena erortzen ari dela dirudien mundu batean, diote konpainian. Gorputzari mintzatzen uzten zaio gero emaitzak bildu eta aztertzeko ideiak argitzeko eta sortzen diren koreografia materialak finkatzeko, aurkitu nahian zein diren gorputzak espazioan irudimentsiokotasuna garatzea eragiten duten mekanismoak, arinagoa, densoagoa eta malguagoa izan dadin. Azkenik Ribaforadak Gislaineren egoitzarekin jarraitzen du, Juan Dukun auditorioan Sonidos del Cuerpo proposamenarekin proiektua irailaren 22-tik 30 garatuko da. Luzaroko arreta zentratuak zentzumen pertzepzioan eragiten duen eraldaketari buruzko ikerketa da gure kontzientziaren ezkutuko oinarbadurak. Esperientzia lasai eta biziaren bidez atzematen dira eta horrek ingurunearen eta gure gorputzaren edertasunarekin lotzen gaitu, plazer eta ongizate sakona eraginez. Intentzio fisikoak mugimendua sortuz, beste amplifikazio bat sortzen du. Mugimendua eta sonoritatea lantzen ari dira aldi berean bi artista esperimentalen laguntzarekin. DNA programa artistiko bada Bianako Printzia erakundea kultur zuzendaritza nagusiak Baluarte Fundazioarekin batera antolatua. Bere helburua dantza garaikidea eta mugimenduaren arteak sustatzea da. 2021ko edizio honetan DNA Nafarroko antzoki sarearen espazioetara itzuli da sorkuntza eta ikerkuntzako 4 egonaldi artistiko eskaintzeko. 4 astekoak, Zuk Dance, Gislain eta Kabaluntziaren egoitzez gain. Lehenago LED xilueteko ikerketa koreografikoa eman da.